Gaur gauza askok batzen gaituzte hemen. Lehenik eta behin noski, Pakito Arriaranek. Eta noski ere internazionalismoak, El Salvadorrek, FMLNek eta beste gauza askok lotze gaitu gaur eta batzen gaitu gaur hemen arrasaten. 40 urte dira, Pakito, Juancito, El Salvadorren erail zutenetik. 40 urte, egun bakar batean, ahaztu ez duguna, ahaztu ez zaituguna. Esandakoak, entzun ditugunak, bere inguruan, familiarengatik, lagunengatik, gizon borrokalaria, beti prest, irrifarrea protagonista, kemena eta indarra. Eta batik bat, maitasuna. Euskal Herriarekiko maitasuna eta borrokantzu den beste herrekiko maitasuna. Hortxe ikusten da, mundu berri bat daramagu bihotzean. Euskal Herrian dagoeneko Pakitok bazuen kontzientzia militantea, handia gainera. Euskal Herrian ere egoera etzen xamurra, atxilotua ere izan zen. Beste atxiloketa baten bat ere ekidinez edo, hanka egin zuen, iparraldera, eta gero, bizitzak leku desberdinetara eraman zuen. Eta halako baten, Karakasera iritsi izan. Eta horrelakoa zen Pakito, horrela kontatzen digute, Karakasen behintzela, dokumental bat ikusten Salvadorren inguruan, eta esan zula, nik are jun beharko nuke. Nik are jun nahi dut. Izan ere berak horrela ulertzen zuen borroka. Ulertzen zuen herrien arteko xamurtasuna zein dan. 11 herri baino borroka bakarra dagoela munduan. Eta injustiziak han eta hemen berdin-berdina direla. Eta horrelaxe egontzan Salvadorren 82an egin zuen topo Salvadorrekin. Eta ikeragarria izan zen, Salvadorren egontzareten guztiak, hemen asko eta asko zaudete, orain hasi baino lehen elkartu zareten jende guztia ikusten, entzun ditut ez da komentarioak. Zenba denbora, 89tik ikusi gabe. Eta esatezu hori errex esaten da, baina atzetik handatorren guztia, bizitako guztiak, sentimendu guztiak. Beraz, gaur hori da gure intentzioa. Ibilbide bat egitea, kontatzea, han bizitakoak, Pakito omentzea, Pakitorekin batera omentzea ere, zenbat eta zenbat egon zineten han. Zenbat eta zenbat borroka, zenbat eta zenbat maitasun, zenbat xamurtasun. Beraz, gaurkoa gure omenaldi xumea nahi dugu izatea, hori da gure helburua, eta Pakito goxatzea, beste guztiaiekan izandakoak ere, naizte izena bizenak ez izan askok, haiek ere goxatzea, eta horixe da gure nahia. Beraz, mila esker, eta Pakito asko maite zaitugu.